zuk edukia sortzen duzu nolabait, zure pixko bat kurrikuluma erakusteko, eta gero ja nolabaiteko ez dakit viralizazioa ze puntu ino izan zen, Izen zen egun batetik bestia. Bideo batean, ez? Izen zen inglesan bideoen, eta ni berez ez dakit nola, bizi izenen como un poco en tercera persona. Zeti ikustenen, saiatzen nintzen, mantenitzen kalma, zeti aldakizu fanburu behar, ekin zabiralizetu, no seke. Behiez, gogatzen eiz perfectamente lokalien guginakan grupa frutos secos. Horretu ginen, Samuel batzuk jaten, eta laun bet mobien behitzen. Ostia, ezkazu 15.000, ja, 16.000, eta ni, bueno, ja, utzi doiretzez. Den bezala momentu hori, faten zana goraka, de momentu faten zana beraka. Orduen, garrantzitsu da, faten zanin goraka de behi, hartzea gauzek, pues, normalide diatekin. Osea, ez emozionatu, zu bideoa delako birala, o bideoa fandalako espezialmente ongi. Negasuen nisaetzen izbeti, bideoa faten egin ongi, okei. Faten egin gezki, okei. Nolabaiteko oreka hori mantentzia, ez? Claro. Ikasi, baita, postu ere, nik uste gaizki ez dagoela, arro egon, ez? Indako lanaz, pixo bat oreka hori mantentzia, eta burua hotz, eta bihotza gero, ez? Deskontrol.